Herrian nortasun handia izan du kolektiboa geagu eta azkenengo urtetan banistasun handia da gure realitatea baita ere, ez? Eta izaera eta esperientzia desberdina txegu oinarrian, baina ezinbestekoa deu gau, ba, eskerrak ematia guri eguneroko bizitza errazten diguen pertsona guztiai. Familiai, lagunai, gure inguruai eta nola ez, Getaiko herria aukera hoa emateagatik. Tunikan bai ala. Bai, zeo zeo ba umende, soño abatxun. Ez que mobiletik aneku zeinat, etxeak adatu zela. Ze, Maria inoten eba. Usteinat, deguali agatik andatu zela. Horten etzak inat, kuota aiatuko gean. Itxasoko puntuak horrela ditu, neska. Hau alde, ma. Bai, etxia, familia, umiak, elana, hori betzat, seguru sakanu. Isilik eona, iarki pasatzeko habilidadiare bainuta. Ba horire bai, neska, horire bai. Oainguan poitua biharko nio. Poitua ez, oainguan partia berdina. Zer den ba? Zer, salvadoriak? Zer zan den?